Gozuda, jakin izeman nun, lehenuo karriko nun. Kamera ezagune da, asko gustatzea, eta nik ere ondo saltzet. Estilo bada, likore punto batekin, da bar, asko gustatzen jendiek, probatzeu, eta beharra da. Kauare eukiet, beste variante bat, ondo dago, bastante gustatzen zaioa, eta beti kamera berdini ebitzi baino. Ez egiten azan, eta faltaz itzaiten azan, dukan, hau, kamera dukan. Eta egin azan, lehenko momentutik asko gustatzen itzaiten. Kanela estiloa da, kanela karamelizau estiloa, eta gero tabako usai batekin, danaztea. Egin izan, gauza bat deskribitzi zaila da, eta pelikula asko daude. Baina nik usaitu nu, eta nik gozozale naiz gaina, eta asko gustatzen ziten, da belaxegotan, da egune irauniteu, hori bai. Beste kaso batzutan buru pixe deskonekta egiteu, bat. Egun hortan, pentsau beste asko botan ditula, baina nik abazton dikene hau antzematen nun. Da egun izen, jarraitu kanala, eta balberdedrogeria.comen daukezu gaina ontxe abendun bosta arte deskuento bat.